Kaixo, ni Josu naiz, pixkiak ditut, eta aurten Donibaneko aurre eskolara eramatea erabaki dugu, bai kontziliazioagatik eta gertutasunagatik. Guri euskarazko murgiltze eredua eta gure seme-alaben eskubideak bermatzea gustatuko litzaiguke. Iaz, borroka hortan egon ginen, Donibaneko aurre eskola euskaraz egon zein. Aurten, borrokan jarraituko dugu. Auzo guztietan aurre eskolak euskaraz izateko. Kaixo, mi nombre es Ana Lucía. Somos una familia de 4 integrantes que ha venido desde Perú. Nosotros estamos apostando por la educación en euskera. Mi niño tiene 2 años y lo hemos integrado a la escuela infantil de Izartegui, que en la Chantrea. Nosotros estamos viviendo actualmente en el Ensanche y tenemos que recorrer toda la ciudad para poder traerlo acá. El motivo que lo hemos traído porque respetamos mucho que acá se respeten los orígenes en la lengua. En mi país el quechua y el aymara se está perdiendo totalmente y en cambio acá se respetan las escuelas y de familia en familia y quiero que mis hijos aprendan y valoren eso, se integren. Leire Arratena, 3 alabane ama, nire familixan beti egin izen da euskeraz berba, oso inguru euskaldunetik nator, da argi neuken Iruñara bizitzera etorri nintzenin, inguru hori nahi nabala bebai nire alabentzako. Matrikulak egitxerako orduan konturetu ginen oso aurreskolak itxi eguezela Iruñan euskeraz, azkenen auzoko eskolara eruti erabaki genuen, Iruñako auzo guztietan hon bilitzakela euskeraz hezkuntza egiteko aukera hori. Kaixo, soy Idoia. Tuve que matricular a mis hijos en la escuela en castellano por la falta de plazas en euskera. Yo no sé euskera, pero tenía muy claro que quería que mis hijos aprendieran. Creo que el euskera, aparte de aprender otra lengua, es una lengua de aquí, que abre muchas puertas y nos incluye en una gran comunidad. Cuando salió la campaña de matriculación para las escuelas, las plazas en euskera eran mínimas, a pesar de tener una escuela nueva en el barrio. Con suerte, nuestro hijo mayor ha entrado en una ikastola cerquita del barrio y podemos empezar a disfrutar de nuestra vivencia con el euskera. Kaixo, Jon naiz eta nire alaba gaztea gazterean matrikulatu behar izan dut. Logistikagatik ezinezkoa egiten zaigu Iruña osoa zeharkatzea euskerazko zentru batean matrikulatzeko. Hortaz, gazterean matrikulatu behar izan dugu. Ikerketak diotenez oso garrantzitsua da ama hizkuntza eta lehen hezkuntza errespetatzea. Nire alabentzat eta gainotzeko herritarrentzat eskatzen duguna da euskeraz ikasteko eskubidea. Iruñeko auzo guztietan aurreskolak euskaraz. Escuelas infantiles en euskera y en todos los barrios. Iruñan euskeraz bizi nahi duguleko. El 11 de diciembre a las 17:30. Manifestazioa parlamentutik udaletxera. Egunon eta eskerrik asko Iruñako euskalgintzak deitutako prentsaurrekora etortzeagatik. Leire Arrateren etxean euskaraz bizi dira. Inguru euskalduna izan du beti. Iruñara etorri zenean argi zuen halako ingurunean nahi zuela beraien seme-alabentzat. Baina ezin izan zuen. Bera bizi zen lekutik oso urrun dagoelako euskarazko murgiltze eredua duen eskola, eta egunerokoan jasanezina egiten zaielako joan etorria. Idoiak ez zuen euskara ikasteko aukerarik izan txikitan, baina argi zuen alaba euskarazko ereduan matrikulatu nahi zuela. Izan ere, ate asko irekitzen ditu hizkuntzak. Zoritxarrez, matrikula egiteko garaia iritsi zenean, ohartu zen ez zuela ez auzoan, ez ondoan euskarazko murgiltze ereduan matrikulatzeko aukerarik. Eta gaztelerazkoan matrikulatu behar izan zuen. Josuk bikiak ditu, eta Donibaneko aurre eskolan matrikulatu ditu kontziliazioagatik eta gertutasunagatik. Iaz, Donibaneko aurre eskola euskaraz izan zedin mobilizatu zen. Uste baitu murgiltze eredua eta beraien bikien zein familia guztien aurren eskubideak bermatuak izan behar direla. Bera Lucia, Perutik etorri eta euskarazko hezkuntzaren aldeko apostua egin zuen. Perun, quechua eta aymara hizkuntzak galtzen ari dira, eta beraiek ez dute hori gertatzea nahi euskararekin. Haien semea murgiltze ereduan matrikulatu dute, integratzeko, elkarbizitzarako. Baina horretarako sekulako ahalegina egin behar dute astelehenetik ostiralera. Zabalgunean bizi dira eta egunero Iruña zeharkatu behar dute Txantrean dagoen eskolara iristeko. Horrek suposatzen duen estres eta ezinegonarekin. 4 testigantza. 4 familia horien errealitatea zenbat etxeetan bizi dute. Zenbat oztopo eta ezintasun euskarazko murgiltze ereduan matrikulatzeko. Zenbat familien amets, gogo, ilusio eta eskubide alboratuak urtetik urtera. Zergatik desberdintasun hori, zergatik bazterketa hori, zergatik zigor hori. Bada garaia auziari irtenbidea emateko. Udalaren betebeharra eta ardura da Iruñeko biztanleen eskubideak bermatzea.
Baina ez hori bakarrik, gizarte kohesio eta elkarbizitza bermatu behar ditu udalak. Belaunaldi berriei euskara ezagutzeko aukera eman behar zaie. Iruñan dugun egoera diglosikoa aintzat hartuta, murgiltze eredua da bidea, zeinak hizkuntza gutxitua lehenetsiko duen. Ikerketa guztiek argi utzi dute elebitasuna eta eleaniztasuna bermatzen dituela murgiltze ereduak. Euskararen ordenantzak hala jasotzen du bere 26. artikuluan. Haur eskolak edatzeko plan orokorraren barruan, euskarazko haur irakaskuntzarako eskaerak aintzat hartuko dira. Ahal den modurik hoberenean bermatuz gurasoek euren seme-alabendako hizkuntz eredua hautatzeko duten eskubidea. Zentsura mozioa aurkeztu zenetik 334 egun pasa dira. Ia urte bat politika aurrerakoiak egiteko asmoa duen udal gobernuarekin. Aurreko ikasturtean haurreskolen aferan mugimenduak egiteko tarte gutxi zutela jakitun gara. UPNek dena bideratua utzi baitzuen, eta matrikulazioa gainean baikenuen. Gai izanen dira egungo agintariak UPNek egiten zuen politika gris hori bere egiteko, akordio programatikoan haurreskolen afera sartu zuten, suposatzen dugu konponbidea bilatzeko helburuarekin. Joseba Siron alkate jaunak ere, adierazpenak egin zituen, esanez, auzo guztietan bermatuko zela euskaraz ikasteko aukera. Urteak daramatzagu mobilizatzen, eta halaxe jarraitu behar dugu, zoritxarrez 2024 urtean. Izan ere, agerian geratu den moduan, ez dago euskaraz ikasteko aukerarik Iruñeko auzo guztietan. Arduradun politikoak aldatzen badira ere, eskolen egoeran ez da halakorik, edo are atzera egin dugu. Auzo askotan ez dago euskarazko eskaintzarik eta murgiltze giroan haurreskola bakarra dugu, UPN-erekin 2 ziren. Horretaz gain, 2 adarreko 6 haurreskola sortu badira ere, ez dute euskalduntzekoa ziurtatzen. Egia da, orain urte batzuk egoera hobetu zela, baina legegintzaldi bakarra iraun zuen. Eta haurren hezkuntza ezin da aginduko duenaren nahien araberakoa izan. Hitzetatik ekintzetara pasatzeko garaia da. EH Bildu, PSN, PSOE, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdiei, alegia gehiengoari, eskatu nahi diegu irtenbidea adosteko. PP eta UPN-eri adierazi nahi diegu ez dezatela zango trabarik jarri. Behingoz, Iruñeko auzo guztietan haurreskola euskaraz jartzeko modua adostu dezaten. Horregatik, abenduaren 11an manifestazioa egingo dugu, Iruña eta Iruñerriko jendea 5:30 gurekin batera mobilizatzera deitzen dugu gure aldarrikapenei aurpegia jartzeko. Parlamentuaren paretik abiatuko gara, aldarrika dezagun ozen haurreskolak euskaraz auzo guztietan.